eredua beti izan da herritarrak entzutia eta herritarrak aintzakotzat hartzia. Eusko Alderdi Jeltzaleak beti gaur arte oinarritu du bere herrigintza eredu horretan. Gaur egun bizi dugun ziurgabetasun garai hauetan are gehiago sakondu nahi dugu gure betiko ereduan eta horretarako jarri dugu abian entzunez eraiki izeneko prozesua. Gizartea entzutea da gure asmoa, eragileak entzutea, adituak entzutea eta beste maila batetan baita gure jendearekin bailaraz bailara horrelako ariketak egitea. Gaur Elgoibarren gaude, Debabarrena eta Urola kostako bailarako lagunekin. Beraiek ezagutzen dituzte bertako herriak ondoen. Beraiek dituzte kezkak, beraiek dituzten arazoak ezagutu nahi ditugu eta baita ezagutu nahi ditugu kezka eta arazo horiei dituzten irtenbideak, proposatzen dituzten asmoak eta gauzatu nahi dituzten proiektuak. Hori guztia hitz egitera, partekatzera eta batez ere entzutera etorri gera gaur Elgoibarrera.